Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Divina Komedia dugu gurekin, drag artista galanta. Eta, gainera, Maider Lazarorekin batera, orain Iruñean formatu berri bat sortu dute. Horrela, stand-up eta mundu horretan murgildu dute Iruña. Así que guazen berarekin hitz egitera eta ea zer duen kontatzeko. Ongi etorri, Divina Komedia! Kaixo! Zer modu zaude? Oso pozik nago hemen egotearena. Eskerrik asko ekartzeagatik. Primeran, zer modu zeguna? Ongi, astoratuta? Ba, bueno, pixka bat mugiruta gaur jeikinaz arrasaten, eta orain gaude Iruñean, así que hori da mugimendu bastante, eta gero familiaz ondikan ez dakin nora, así que... Bueno, baina, seguro ekarri zaituztela hemen taxiarekin, zure limusina batekin edo, ez? Horrelako emakume bat. Ekarri guzta Wilsonek, gure Xaloa Telebistako limusina prebauan, hola, oso elegantean. Eta pixka bat konta iguzu, nortzara zu edo orkestu pixka bat zure burua? Bueno, kaixo, Divina Komedia naiz, drag artista bat naiz, gutxi gora bera prinzipiantia, nintzen duela urte bat eta gutxi, nire neskalagun zoragarriak irakatsita, Luin Estarda, zanien neska. Gainera, hemen egona da baita ere. Horixe da, porque daukazue fijazio bat talentuarekiko. Exactamente. Osa, hori da gauza, nina, talentua hor, pues... Non talentua, han xaloa. Bai. Eta ni hasi nintzen mundu honetan interes aukitzen duela hainbat urte, baina, Albinarekin egon arte ezin izan nuen aurkitu bide bat nire burua inkorporatzeko, porque ni bakarrik zein biot, ez dakit nondik hasi ere. Eta bere laguntzarekin hasi ginen hainbat ikuskizun egiten, nire lehenengo ikuskizuna izan zen Arrasateko gaztetxean. Nire herrixan, derrepente, nire ikastolako jendia ikustera etorri izan. Eta oso ondo fan zan. Kriston juerga hona bota ginoan, oso ondo pasau nagoen, eta oso divertigarria emun jaten, porque niri asko guztetan zait esonatoki gainean egotea. Eta hau baino lehenago egin izan ditut nire bakarrizketak eta nire gauzatxuak, baina honek guztiz aldatzen dago, percepzioa. Jendiak draga ikaragarri gustoko dauka, eta gauza oso erakargarri bat da eta oso polivalentia, porque edozein gauza askoz erakargarriagoa da drag artista batek egin da. Eta handikona, egon naiz Albinarekin hainbat tokietan, eta orain duela gutxi hasi naiz nire pinitatzilea egiten horixe da nire kabuz. Eta badirudi aurrera doiala bolia, así que ber noraino. Bai, draga egiten, Iruñan, eta gainera kriston arrakastarekin, ez? Kriston arrakastarekin. Dara matzazue, bai, egia da, osea, hilabete bat edo, eta egin duzue sold out, ez? Egun guztietan. Aber, bai, hau erabatzen dugu momentuan, daukot nire komediazko ikuskizun esan behar nuen propioa, baina nire lagun Maider Lazkano da... Betere hemen egona dena, talentua. Jo, baina kurrikulum, txabal. Badauko bion artean montatu genuen open mic estiloko ikuskizun komiko hau, non hilabetero egiten dugu Txintxarri Tabernan hainbat gonbidaturen laguntzarekin bakarrizketa humoristiko show bat. Eta 3 egin ditugu, 3 guztiz bete dugu aforoa, eta de hecho, azkenengo honetan bete zen eventu hasi baino lehen. Aurretik, bai, internet bidezko erosketekin. Así que bai, ez genekien, porque Iruñean bakarrizketen merkatua oso urria da, kasi ez dago, eta orduan bi aukera zeuden, edo egon izana eta jendiak ez gustoko izatea eta horregatik bukatu izana, edo ondikan ez dela heldu, igual ikuskizuna proposa jendia erakartzeko eta ematen dago guri oso ondo doiala. Así que oso posik nago. Ze guai, primeran. Eta zer da dragaren edo dragetik erakartzen zaituen gauza horrelan handiena edo, ez? Ze, esan duzu, beti erakarri izan nau, baina ez nintzen sartu duela gutxi arte.
Bueno, eskerrik asko galdetzegatik. Nabien desiotzen. Begira, nik daukot fijazio bat ikuskizunarekiko. Niri ikuskizuna izugarri gustetan zait. Gustetan zait entretenimenduaren balorea, ikuste dut pixka bat disiplina tekniko bat moruan, audientzia baten arreta jasotzea eta erabiltzea emozio desberdinak sortzeko asko gustatzen zaidan gauza bat da. Eta beste alde batetik gustatzen zait asko nortasun bat eraikitzearen ideia. Gustatzen jat pertsonaiak sortzea, nik txikietan idazten nituen ipuinak, izan nahi nintzen idazle, eta beti gustatzen jaten hori, de hecho inoiz ez naben bukatzen liburu bat, porque itxen naben pertsonai guztiak eta atmosfera guztiak eta gero historia berdin jaten. Bale. Bai, gustatzen jaten. Zu irakurtzerakoan ez den bukatzen? No, idatzi. Idazterakoan. Irakurri asko inoiz, así que ez ziren oso liburu honak, baina intentzioa hor zauen. Gauzia da, gustatzen jat asko nortasun bat eraikitzearen ideia eta pertsonai bat sortzearen ideia. Eta gero hau erabiltzearena. Eta orduan dragak errazten dit bi gauzak. Porque lehen da bizi, eszenatoki baten gainean dragartearen euritakoa. Bale. Hain kriston zabala da. Claro, nortasun bat bezala, ez azkenean. Hoixe da. Asko daude, ez? Horixe da, edozein gaitz egin dezakezu. Tipikoena da, ikuskizunak egitea eta abestia eta dantzatia eta juergak betetzia eta izatea como animadora de fiestas estilo hau. Baina geroz eta gehiago ari da sakontzen arte hau, non adibidez nik egiten ditut lehen da bizi bakarrizketak, baina beste motatako showak bebe egiten ditut, eta drag show batean edozein gauza gerta daiteke. Osea, guk La Muerte de la Comedian egiten dugu gure bakarrizketak, baina beti deskansoaren inguruan, saiatzen gare gauza diferente bat egiten. Zu etorri zinenean, uste dut egin genuela como dantza estilo bat, nik kuadro bat pintatzen dauela, eta gara eman zan bueltia kuadroa eta zan propina eman mesedez, bai. Eta holako como gauza txorrak edo adibidez San Valentinengo diseinu berezian igo genituen bibikote haien artean jolastera. Eta orduan ez dauko mugarik. Eta erakartzen nau, porque edozein gauza egin dezakezu drag barnean, eta oso erakargarri eta oso entretenigarri bihurtu, zure pertsonai honei protagonismo ematen eta bakarrik bere kasa ibili dadila uzten. Eta oso entretenigarria iruditzen zait. Eta nortasun hori sortzen duzunean, zuretik ateratzen da nortasun hori, ez? Osea, ez da adibidez antzerki batean egiten duzunean eta esan bartzara, izan bazara pertsonai hau, baina igual, logikamente baita ere erabiltzen duzu zure bizipenak eta, ez? Baina azkenean pertsonai bera erabiltzen duzunean askotan, imaginatzen du zure nortasunetik baita ere asko daukala, ez? Baina igual... Hau albinarengatik ostu behar dudan esaldi bat da, baina pertsonak eta pertsonaiak asko ikasten dute elkarretatik. Osea, nik sortu naben Divina Komedia eta daukot como itxura hau ez dala igual drag artista, 20 urteko drag artista baten itxura ohikoa, baina nik bilatu nabenean zer mugiruten nauen edo zer mugiruten nauen eszenatoki gainean esan naben, jo, niri txikitatik egonaz obsesionauta emakume maltzurrekin. Ja, eske badaukazu pintia, total, tia, bai. Txikitatik egonaz obsesionauta emakume maltzurrekin, porque uste dut historikoki, oso interesgarriak. Non gizona izan da inteligentia, estrategikoa, kalkulatzailea eta como azkarra, emakume izan da maltzurra. Eta uste dut, juizio honetatik eskapau diren emakume bakarrak edo famatuenak izan die maltzurtasun hau guztiz besarrakatu daudenak, eta zaten, bai, ondion gehiago izan binaz. Eta duan, guztietan jatazko, uste dauela botere hau emakume maltzur batean, eta asko erakarra izan dau nire haurtzarotik. De hecho, Divina Komedia dau oso inspirauta nire Izeba Maiteren inguruan, bai, de hecho, nire lehengo drag izena izan behar zen Maite Kajara Mesedez. Eta Maitek badaki hau? Maitek badaki hau eta Maitek egiten zuen lan eroskin. Eta Maite da. Porque nire Izeba Maite izan da emakume bat oso langilea eta hainbat oztopo izan dituena bere bizitzan, eta oztopo honeik superatzeko orduan, iketen una mala leche dela, ostia. Eta orduan, berak badaki nik asko miresten dudala hau beregan, eta nik ez dut esaten, tia, eskezusare maltzurra, nik ez dut eskezusare tipa bat, daukala kristoneko karakter bat, eta niri asko inspiratzen da hau. Eta ez dakit, hainbat Disney pelikuletako Ursula eta olako neska honeik, eta dana. Eta hori, azken finean, eraikitzea oso pertsonai hau,
ba adibidez, ez dakit, bideojoku baten moduan, zure beste berzio bat. Hori da. Eta zure beste berzio honetatik ikasten dozu asko, porque ni badaude gauzak, pentsatzen nituana, antzesten ari nintzela, nik dragian banitxuen hainbat txiste, hainbat pentsamendu, hainbat tal, eta gero esaten dauen, nik mozorro honekin, komillas, portatzen banaiz hola, da antzesten ari naizelako, edo mozorro gabe ez nazelako usartzen. Hori da, ez? Bai, porque hau nire barnien badao. Eta orduan dago asko da ikasteko hortik, mami asko da bat eratzeko hortik. Eta gero baita ere generoen kontua, ez? Igual, genero bat ari zarenean gorpuzten, ez? Gauza batzuk egitera ausartzen zara, edo erosoago sentitzen zara gauza batzuk egiten, beste gauza batzuk ez, ez? Badago terreno oso handi bat odotik esploratzeko. Nik esan behar dut lehen da bizi dauko dela privilegio bat dela nire genero identitatea dela zapata bat bezalako laua. Oso nire daukot sorte oso handia dela gizon bat natzela eta jazta. Baina badago hainbat jende, hasi zela genero identitate batekin, eta dragaren bidez hainbat gauza esperimentau zituena, eta esan zuen, igual hemendik badau gehiago ateratzeko. Eta deskuritu dituela hainbat konplexutasun haien genero identitatearen inguruan. Eta inkluso niko intxe bertan pentsatzen dut, eta ni gizon bat naz, porque sí. Ja, eski batzutan zer egiten hau edo bestea, ez? Bai, egia da. Gizon bat naiz, porque nire genero adierazpena eta honek sozietatean daukon rezepzioa ez jat importa. Ez jat importa jendia gizon moduan ikustea eta gizon moduan tratatzea, ez jat importa orduan. Ez dau, nire ustez, ez dau mami gehiaurik niretzako. Oin bai, galdetu berdiro indik 5 urtetara, kien sabe? Ja, hori da. Baina badago askatasun bat, genero, zure eguneroko generoaz askatzea, eta ez da beti emakumez jazten dien gizonak, beti esaten gau. Badaude drag artistak diela neska jantzita, porque beti galderan dia da, zeda neskaz jantzi, zeda gizonez jantzi, bla, bla, bla. Baina azkenian nik eman ditut hainbat tailer ikastoletan, honen inguruan, eta beti esate dut, daukagun definiziorik como presisuena dragaren inguruan da zure adierazpena erabili zerbait lortzeko. Niko haintxe bertan esan dut, nahi dut besarkatu como maltzurtasun aurau, como botere aurau, como tal, eta horregatik jantzten naiz horrela. Nahiko banu beste goza bat, jantziko nintzen beste modu baten. Nahiko banu linea maskulinoa jarraitzu edo linea diferentia jarraitzu, igual badu jendia jantzen dela, igual de repente animali partiakin. Badaue dragartista daukala beti txerrei musu bat prostetikoa jarraitza. Eta hori, segatxik da, galdetu bera. Claro. Da esplorazio bat. Bai, dela, dagoela oso abaniko handi bat, orduan, bakoitzaren draga igual ez duela zerikusirik edo asko, ez? Oso ezberdina dela bestetik, ez edo? Hoixe da, eta da gauza bat oso pertsonala, non igual badau jendia sentitzen duena ni naiz gizon bat jantzi behar naiz emakume bezala, eta badaude beste 15.000 sentimendu, adibidez beti esate duztienean, porque beti ikastoletan galdetzen dauen, zer akitzue, dragaren ondorioz, edo drag queen hitzaren inguruan. Eta beti esate duztien, gizon bat emakumez jantzita, eta zeratzen dauen argazki bat jogurina boroa. Eta zaten dauen, inoiz ikusi oso emakume bat ola jantzita, eta zutziz, ez. Eta orduan, emakumez jantzitze da, tal. Eta dau, begira, drag artearen inguruan gustatzen zaidan beste gauza bat, asko gustatzen zaidana da, galdera asko ekartzen dituela. Galdera mordo bat jartzen ditu mai gainean, eta gizarte bezala galdera horiek erantzuten ditugun einean asko ikasteko denbora dago. Interesgarria, ez? Hori lortzen baduzu ja? Hoixe, ni beti izan, nik norbait zirikatzen bot esanatoki gainean, ni ja banoi eposik etxera. Pero norbait txiketatu da pentsatzen baino ze da, baino segure da, baino segatxik etxera, baino zertarako. Ja, pentsau da dira. Zuen hau espero, ez? Hoixe da, esto a quien le gusta. Edo zein galdera. Ze interesgarria. Eta dituzun bi katxarrito horiek ez? Horiek baitere zerikusia dute zuk, imaginatzen baietz, logikoki, bestela zen dituzke aukeratuko, baina esperatu nahi duzunarekin, ez? Ikusten dut hor, armi-arma baita ere, maltzurkere horrekin badu, ez? Eta marikita hori, zergaitik horiek bi? Behiru. Lehen da biziko intentzinua da zaran 6 eurogatik erosin hauen soineko hau pixka tuneatzea, eta gero honetaz gain, honek bisek erosin itxuan Benidorren, rastro baten,
Eta ikusi nitxun, eta beti jolastengo Albinak eta biok daukogula kontraste kriston handi bat, porque Albina da olako rubia, chiquitxo, rubia, la roxa, como super da, happy flower, eta gero nau ni. Como baina hori garro egiten bat. zaitu ze interesgarria, ez, como duo. Horixe da, eta ikusi nitxuen, armi armatxua eta marigordingua, eta zen ai behitxu, gara esutani. Eta erosi nitxuen, eta hasieran jarri nitxuen alkandora baten hemen, Vale, plan gemelo bai. moduan, baina gero erosi nauen hau, eta badaukot zinturoi bat gaur astuin jatena. Lasai. Baina doiana juego, Bat eta zonaen, zaitu. jo, soñeko dela pixka bat aspergarraitxa bala moria, eta jazta jarri bezatzen bixak. Ez ematen dio, kriston hor tokea, elegantzia ez, puntu hori, bai, bada, toke bat, baita ere pixka bat, Ingalaterrako emakume baten tokea, ez? Bai, Bai, gaur izan horrelako, daiteke. bai, super cookie. Ba ez dakit, lukak itzen ditut egia esan pixka bat albuela. Porque gaur, esan dudan moduan, claro. hitzartu naz ala esaten. Eta orduan etorri naz, hola korrikan, eta pentsa bizan bideo, eta zik esadot, venga, beltza, moria, terciopelo, hau Maravilloso. eman zuzten atzo albinak, Bai. hemengo Pues txano, primeran atzo zaizu. eta esadot, me encaja a la perfección. Bai, bai. Baina, bai, azkenian lortu nahi dudana da estetika pixkat koesibo bat eukitzia. Beti bidaltzen dut soineko bat albina, eta zuzta, beste soineko beltz bat, eta zuzta, bai. Ez que biedot, beste. Claro. Porque badaukot bat, bai, baina da, lepo luze duna, eta gure bat eskote duna, edo gure bat manga luze duna, manga luze. Eta nahi dut, jendiak ikusterakoan, urrinetik ikusita be, esatia, behitxu hori da Divina Komedia. Claro, Ikusten bai, jako. bai, zure marka, ez, edo Horixe da, sortzea. da azkenian esan duguna nortasun hori eraikitzea. Porque badago jendea, bere, hau da nire gustu pertsonala. Badago bai. jendea guztien jakola egunero kriston desberdina izatea. Eta egunero makillatzea modu desberdin baten, ni makillajean inguruan dakit, nik esan da albi nahi. Nahi dut ikasi justua jendeak ezitzeko barran igan. Orduan, uste dut hori lortu dela, Bai, eta noski makillatzen naz egunero berdin, eta jantzten naz, ba berdinez, baina Antzeko antzerako. parecido. Horixe da. Eta zenbat kosten zaizu makillaje guztia egitea? Ba, begira, gaur presakanen bilela 40 minutu. Bale, ostras. Bai, eta seinalauko nitzuke orain, 4 edo 5 akats, ditxu dana europeixan, baina ez dut inbia. Armatu ez, Horixe da. nola da hori egiten duguna horre... 7 diferentzia. Hori, 7 diferentzia. Bai, jarriko dut, ni ondo makillo Hori dako da, argazki bat, hori eta da. gero hau. Baina denboraz banoie eta perfekzionista jartzen banazke ez naz jartzen, porque nahi dut hori, justua jendiak ez badaitzeko, ordu bat, ordu eta 10. Bai. Wow. Bai, eta hori islatzen da asko lanian, porque nik bete zaitu dut, nire lana hasten da ordu eta erditan. Claro. Porque nik sortu behar dut Divina. Eta gero atera behar nahiz, ezik ditzen baduzti esateko, no baina nahi du 5 minutuko bideo bat, ez dut, dio ordu bat eta 35. Claro. Hori da. Bai. Badauko lana. Eta bueno, Kriston ni ondion azkarra na, ze badau jendia esaten da 2 ordu, eta la hostia, eta nire, ba esatzu noteta. Ja, eske, ostra, 2 ordu horregote, oza, gustoko baldin baduzu, primeran, baina azkenean zure pertsonai bat sortzeko aldi oro behar baldin baduzu 2 ordu telita. Bai, eta gero dragartistak bai, esaten dut hau, egongo balitz norbait ikusten kontratatu nahi gaituena, dragartistak daukogu kaduzidadea. Zu jartzea oso dragartista bat esanatoki baten, oso ondo, lehenengo ordua. Bigarren orduan, ja, makillajea hasten da apurtzen, fajia hasten da apretatzen, takoiak hasten dira mintzen. Hirugarren orduan peluka mugiruin jaku, pestaina bat dau erdi lauta. Osea, goietz gabiz deskonponiru. Txapa pintura behar duzu, Horixe da. 2 orduro, venga. Hori da, orduan, kontratatu nahi baduzu drag queen bat egiteko agertzeko zure telebista saioan 5etan, esan egoteko 5etan. Ez esan, etorri ordu bixetan eta gero ja ikusiko gauez, porque goiez desegiten denbora pasatzen denean. Claro. Bai. Bueno, begira, apuntatuko du jendeak hau, ez? Horrela baita ere aprezituko du lan guztia dagoena hor. Bai, eta jarri, uda bada, jarri aire akondisionaua, porque Wow. danak gaz traje oso batekin, eta ulesko txapel batekin, eta burua pintautakin, eta dana, eta beruakin ez gau oso ondo jasatzen egia esan. Daude hainbat disabaintaia, baina abantaiak ze die, ba guztia. Noski baiet. Elegantzia hau. Noski baiet. Eta, bueno, konta iguzu pixka bat gehiago showari buruz. Ze, egin dugu hor gainetik, ez, El amor de la comediari buruz, baina pixka bat gehiago, ze gonbidatuak ere badatozte, ez? Haute Maider Lazkano eta zu, baina gero badatozte gonbidatuak, kalatzen zoazte, ez? Bai.
Ba hori, La Muerte de la Comedia gara, Maider eta nik hasi genuen iniziatiba bat, eta da mikroireki bat. Mikroireki bat jendeak ez daki, nire lagun batek uste zauen zala momentuan, uste zen zala publikotik jendia. Bai. Hori ez dugu nahi. Hori ez dugu nahi, batez ere. Baina mikroireki bat da, toki bat non jendeak frogatu ditzake gauzak. Porque azkenean, stand-up komedia da ezin dozu praktika etxean, bide dozu audientzia bat. Porque audientzia horixe da, audientziaren erreakzioa ikusten ez dozun arte ez dakitu ze funtzionatzen dauen eta zerkez. Orduan... Zure amari egiten baldin badiozu, pues igual ama, oi, ze, ondo maitea, ezin, ondo egiten duzu. Ez da berdina, Horixe da, bide dozu publiko bat, eta noski, publiko guztiak ez dira diferente, baina bide dozu zerbait. Bai. Orduan, humoristek aprobetxatzen dugu ditugun aukera guztiak jendearen aurrean aktuatzeko. Eta hori da mikroireki bat, eta hasi gara, eta beti gare gubiok, eta egiten dugu bizpahiru gonbidatu bakoitzean. Beti ematen diogu prioridadia mota guztietako disidentziei. Ez decir, emakumeei, LGBT komunitateko jendeari, desberdintasun fisiko mota bakoitzeko daukon jendeari. Ematen diogu lehentasuna, porque baditxu gila 35 ikuskizun komiko, diela gizon buruzoiak haien bizargo zuak esaten, eta ja badakigu memoriaz esan biozuena. Duan berdin jako. Badugu, egiten dugu diskriminazioa gizonen aurka nire showean? Bai. Urrengo galde. No, izan dugu, yo no soy homófobo, tengo un amigo gay. Etorra izan azkenengora, Rafa Daniel izeneko komiko bat, zala gizon heterosexual bat, majísimo, eta etorra izan eta egon zen gure ambientian, baina azkenian daukou giro bat, eta tipo honek adibidez egin zauen txiste bat zure idolaren inguruan, eta berak zaukon txistea zure idoloen inguruan. Eta berak zaukon txistea preparauta, esan ez Ibai Llanos. Eta momentuan ikusi zauen ez duela funtzionatu. Eta aldatu zuen, eta zen, Samantha Hudson. Eta ja publikoak zen zuen, bale, bai, badakitzun unza zen, oso ongi. Zinean, giro bat da. Eta nahi dugu, elkarrizketa bat aurrera eraman, eta jende askorentzat. Komedia da oso gaizki usaintzen dauen zerbait. Porque zu imaginau zarela pertsona bat, o lodia, o LGBT, edo emakume bat mismamente, eta zoiaz, ai, venga, nire bikoteakin, planeo, nire lagunekin, ikustera komedia ikuskizun bat. Es un ladrillo. Azkenian jendeak hartzeotza mania, eta beti, La Muerte de la Comedian hartzen ditugu, 30 segundu ero 2 minutu bukaeran, esatengo, behira eskerrik asko, porque ni sartu nintzenean stand-up eitxera ikusi ditut, cada cosa, que digo, eskerrik asko guztioi laguntzeagatik sortzen beste giro desberdin hau, non erakusten dugu komedia ez dela bakarrik zure osaban txistiak gabonzarreko afarixan. Ez dela onaino, ez? Hoixe da, que ja badakizkigu, oie, egin, eta guztetan bajatzu, egin, eta fan zuta zure 5 lagun mojigatuak, eta egin barre, gurozuena, baina nahi dau, beste gauza bat. Beste espazio batzuk. Beste espazio batzuk nahi ditugu, non komediak badu bere bidea, eta bide luzea, porque esan duzu moduan kriston arrakasta izaten Hau ari gara. postasuna, bai, ni joan nintzenean, ikustea jende pilo bat, gainera hori guztia, eske zen inor sartzen, jendean geunden ni nengoen lurrean eserita, jendea zutik, quiero decir, que eta esaten duzuna, horrelako espazio, eta nabaritzen da, bueno, ez dakit, nabaritzen duzu, baina nik nabari dute Iruña dagoela aldatzen, ez? Badaudela espazioak eta ari direla espazioak aldatzen eta hori, gauza interesgarriak sortzen, eta ez dela Iruña itxi hori ja. Nik espero du baiet, porque begira, egia esan ni etorri naz Iruñara bizitzera duela 6 bete. Orduan nik Iruña itxi hori ezagutu dut entzumenez. Eta ni etorri nintzenean, zaten Navarra. En plan, nina zela Giputxi, hola, nina torren Navarra eta zaten baina asko guztetan jata. Horkitzat, giro oso normal bat, behitxu, Iruñan dauen drag mugimendua, itxeotza pixa belarro dixan. Beste Espainian dauen osuai. Dauko kriston komunitatea, dauk kristoneko diversidadia, kristoneko iniziatiba. Egin behar dute uda honetan eta intzauian fanzan udan, Lumak Travesti Fest, 12 travesti esenatokian kristonengo showa eitzen. Dau iniziatiba asko Iruñan, asko gustatzen zait, eta ikusten da islatuta bai gure
gure ikuskizuneko audientzian, bai, porque jendia jasoten ditu hainbat, hainbat txiste edo hainbat gai oso ongi, eta bestiak ez oso ongi. Baina, bueno, entzun barrituzte baita ere. Bai, hoixe da. Eta badau apurreketa bat, eta adibidez gure Txintxarri Tabernako jabea, nik ikusi nabenean, nik ez naben ezagutzen, Maiderrek ezagutzen zaben, eta nik ikusi naben, tipo bat taberna daukona. Ez naben pentsau, ez batera, ez bestera. Ez bestera. Baina, de repente, insostan como comentadixo bat de, sí, aquí, no les zauztan, machirulos no queremos traer, yo dije, ui, vale. Begira. Hola, hemengo erdialdeko taberna bateko gizon bat, de repente, Bueno, Txintxarri da nahiko... Bai, no, gero fandaz ikasten, bai, eta bai. Txintxarri baduko agenda bat oso Bai. oso ona. Eta beti betatzen da. Porque egonaz beste artista batzuen kontzertutan edo emanaldietan eta betetzen da bai. Orduan, interesa badago. Eta Lumake Fest da zein ederra izango denen barruan dagoena? Edo hori da beste gauza bat? Konfunditu zare ditugun hainbat Claro, arrakastaren ni hori artean. entzun duen, esan maravilla, hori apirilan egingo duzu, ez? Horixe da, begira. Apirilan zein ederra izango zen festivaletik gonbidatu gaituzte, Albinaren bidez, egitea ikuskizun txiki bat Euskal Travestiak izena duena. Nahiko txo zaudete. Bai, gare 10. Maravilla. Gare 10 travesti egingo ditugu 3 show txiki guztion artean. Eta honetaz gain, fanzan udan egon zen iniziatiba zela Lumak Travesti Fest, zela egitea kriston emanaldi bat egin zen Burlatan. Bai, aurrek urtekoa. Horixe da, eta urte honetan egin behar da berriro ere. Marusakekin eta... Horixe da, Marusak kudeatutakoa. Bai, bale. Eta aurten egingo da berriro. Bai, Eta noiz? ez dakit zehazki noiz esan behar den. Bale, orduan, gertatuko dela badakigu, Iruñen izango dela badakigu, baina ez dakigu noiz. Bale, primeran. Horixe da. Primeran. Jode, pues primeran, es que badugu hor lista bate betetzeko. Badago, nahi duenak, Iruñan badago, Badauka edo aukera. inguruan badago jendea nahi duena LGBT kultura olako diversua esperimentatu ditu aukerak pila bat egiteko, eskerrak. Porque arrasaten nau ni, Eta listo. eta jazta, eta oin fanin naz, así que ez dakiz dauen. Egongo da. Bueno, joaten zara hemendik arat, ez? Bai, eta ezagute ditut arrasaten egiten Hori da. dituen lan oso politak egiten dituen jendea, así que ez dut esan nahi. Hori Beti hitz ditut gaizki arrasaten inguruan. Ez da inbeste. Hombre, igual baduzu ere beste esperientzia bat izan duzu horrez. Bai, da zuk ezagozuna, zuk ezagutze duzu Iruña bere hobienean eta bere okerrenean, eta ni arrasate be bai. Claro. Igual, pasatzen baldin bozu ez dakizen bat urte hemen Iruñan, bas izango dituzu perspektiba ezberdinak, ez? Hoixe da. Baina azkenean orain bazaude bai zure momentuan non badakizun hortzaren, zer egiten duzun, zer nahi duzun, ez, orduan Iruña da como maravilla. Hoixe da. Nire eskatasun Oso espazioa. eroso nago Iruñan. Ke guai. Mate gusta Vitoriaren lehengusina divertigarria. Bai, definitivamente. Porque da, Gasteizen oso antzekua, Bai. baina da asko be gauza gehiago itzeko. Bai, egia da. Opa, Iruña. Bai. Eta gero etorkizunera begira nola ikusten duzu adibidez, La Muerte de la Comedia nola jarraituko du, edo badituzu beste proiektu batzuk hor buruan, edo zer gustatuko litzaizuke esploratzea edo? Ba, begira. La Muerte de la Comediaren inguruan daukogun erritmoak jarraitzen badao, Te dan patatuz. horixe da, pues etor daiela, porque venga, nahi dozuena. Eta gero nire kabuz Divina Komedia moduan, bueno, ditut hainbat proiektu Maiderrekin, porque oraintxe bertan Maiderrekin egiten dut lan hainbat arralotan, ez Zarete, bakarrik showan. Albin eta zu bai zarela due, baina Maider eta zu baita ere zarete duo, Bai, gare biak gure partez. Eta gero bai, claro, Albinarekin ditut hainbat proiektu eskuartean, oraintxe bertan grabatzen ari garen momentuan ezin ditu dena esan, porque ez daukat oso argi nondik joango diren, baino gu biok egongo gara aldugun espazio guztietan, bain baditzen, egon behar garen moduan, eta badugu hainbat proposamen garatuko ditugula hemendik aurrera eta saltzen saiatuko garala, porque hori, talentua badao. Orduan, Bai. talentu hori, empaketau inbida eta saldu inbida, baina talentua badao. Eta baditzugu planak, bai. Ointxe bertan ezin dutenan, kepena. Eta gainera, no, baina ezin dituz esan, baina bai esan dezakegu, egiten ari zarela apostu bat baita ere, oza, esan duzuna, ez, talentu hori esplotatzeko apustua eta bide hori jarraitzeko, ez, Bai. duela zenbait hilabete ezagutu ginen elkar, eta bazeunden beste lan bat egiten, ez, claro, irakasle moduan edo, azkenean, pues, ez den posible edo ez den ikusten oraindik momentua zela honengatik apustu egin ahal izateko eta ekonomikoki pues, aurrera atera ahal izateko, ez? Noski baiet, eta ondion ez nuke, begira, badago kontraesan oso Bai, gogor badago. bat nire barnean, Seguro. non, ez dut lan egin nahi. Ez zait guztetan lan egitea, naiz
oso pertsona alferra. Nik ez nago horrekin ados. Hor dator kontra esana. Dala, ni oain egiten dauen lana, kriston zaila dela. Eta Claro. ongi esare, amamos gauzetara batuta, baina eski guztetan jat. Claro, nik uste arazoa ez duzula lanik egin nahi. No, ez dut jendeak lana esaten duzunean jendeak pentsatzen dago ofizina batera fan, sortzia du, taka. Claro. Me muero. Claro, baina Lehioti beran oien. nik uste hori baita ere aldatu dezakegula horren perspektiba, ez? Bai. Azkenean, zuk egiten duzu kristolara, nik ikusi zaitut, mobide askotan, deskribatu dituzun gauza guztiak, baita ere sare sozialetan baduzu hor zure asuntoa, ez? Bai. Azkenean badituzu gauza pilo bat, proiektu pilo bat, baina egia da, ez dela proiektu bakarra, eta ez duela ordu edo ordutegi finko bat, Bai. eta ez dela zerbait inposatua dena, ez? Bai, Eta orduan bai. igual egin behar duguna da, zer den lana edo galdera horreri buelta bat eman, ez? Badaude Azkenean. bueltak emateko, bai. Begira, inposaketaarena da oso parte handi bat, ni oraintxe bertan naiz autonoma, eta autonoma izatea Espainia mailan da kristoneko jodian da bat, baino ematen dizu, askatasun hori, zarela zure propio jefe, y todo esto. Eta honetaz gain, koinziditzen da, nik egiten ditudan 3 lanak, orain azalduko ditut komillak, diela oraintxe bertan nago sare sozialetan draga egiten eta humorista lanak egiten, honek 3 daukie komunean gauza bat, dela zabiltzela lan bihurtzen giza bizitzaren parte diren, entre comillas, hainbat ezaugarri. Porque ni sare sozialetan nauenean ez nabil zapatak egiten. Badakizu ez da lan mekaniko bat produktu batekin, nabil nire bizitza proiektatzen. Ni humorista nahi zenean, nabil nire karismarekin eta nire humorearekin jolasten dela denon bizitzaren parte den zerbait. Eta horrek ditu gauza oso politak, adibidez, horretaz bizitzea niri pentsetan jat munduan dauen gauza politena, eta bere gauza itxusiak non zu zapatagilea bazara eta esate dut hau ez jat gustatzen, esate zu, bueno, ingot beste bat. Baina nire bizitza ikustera ematen dudanean eta saltzen dudanean esan daigun erantzun negatiboak hori da askoz ere pertsonalagoak dira. Eta askoz ere mingarriagoak, ez? Horixe da, porque pertsona batek ez dago esaten, bueno, monologo hau ez zait gustatu, eta jazta, produktu bat izango balitza zala. Monologista hau edo hau. Horixe da, monologista hau, doiatz zure pentsamendura, doiatz zure ideologiara, doiatz zure identitatera, porque azkenean horrekin zabitz jolasten. Hori da zure produktua, baina eskada produktu bat oso koitxaua, da zuria, badakitzu orduan, egon bila da, badazde hainbat kontraesan dira barnean. Bai, zailtasun, eta egia da baita ere batzuetan, nik uste, eszenatoki gainean jartzen baldin gara, gaude pendientago edo batzutan pentsatzen dugu gehiago feedback negatibo horretan positiboan baino, Zeraz, adibidez hori, soldauta nola jendeak ez, azkenean jendeak esan dugu, ostra, hau dago oso ongi etorri, ez, horregatik jarri da, saldu da hainbeste edo, bai? Baina horretan enfokatzeko zain zaigu, ez? Gauza negatiboak beti mingarriagoak direnez, ez, inpakto handiagoa dute eta... No, eta gauza positiboak zure burmuinak normalizatzen ditu hola. Claro, bai. Hola! Ez como hori espero nuen, ez? Bai. Gaur saldu ditugu 80 entrada. Ok, bihar berriro. Da, como zure ama izate dutasunean, atero beratziko bat esatutu, bai, esan bieko zan 10. Da, berdina! Da, berdina, baina zure buruarekiko. Eta beti esaten da, ez? Ba, influencer jendia dauko 25.000 komentario positibo. Begiratzen du negatibo ra. Dau bat. Esatu, estaz gorda, o lo que sea. Eta gero ditzen dira, horra, eta horrek itxo duzu, kriston mina. Porque gabitz hori, zabitz zure bizitzarekin, ez dut esan nahi, saldu, baina zabitz zure bizitza jartzen... Bai, zure bizitza eskaparate eta lana, bat egiten dute, ez? Horregaitik, eta nire ustez da oso komenigarria hori jakitea. Jakitea zabiltzara lana egiten, hori dela zure produktua, hori dela zuk saltzen dituzun zapatak edo janaria edo guedazuna, konparatu lan guztiz mekaniko batekin eta guztiz normal batekin, eta jakin behar duzu banatzen noraino heltzen zaren zu eta noiz hasten den zure lana. Porque bestela oso pertsonala bihurtzen da eta oso iluna bihur daiteke, porque jendeak badaki. Jendeak ez du esaten hau dana por casualidad. Jendeak esaten dugu guzti hau porque badaki afektatzen dauela. Bai. Que lugubre, de repente. Ez, asko gustatzen zaite refleksio hau, eta gainera
Osa, beharrezkoa da horretan pentsatzea, eta empatia pixka bat hori lortzea, ez? Badakitu zenbat guztan kriston bilurra. Ni sartzen naz, porque badau demografia bat egiten duena nik egiten dudan berdina, baina askoz ere edatuagoa dela Salvameko jendia. Salvame programa da oso bizitza pertsonalen inguruko programa bat oso demonizauta dauena, porque mundu oso, eso es telebasura, la hostia, no sé qué. Baina jende guztiak ikusten duzu. No, nik ez dut ikusten pertsonalki. Ikustetan jaz, hori, ateratzen diren bideo viralak eta memiak eta tal, baina bestela 5 ordu iratzen da, jateo korrezkazara. Baina, sartzen zare, Salvameko pertsona, edozein pertsonaren Instagramian, behiraz itxuzu komentaixuak, eta hori da, veneno, Baina veneno de, estás hecha una foca, no te quiere nadie, te quiero fuera, eta hori jendiak itxen dau, porque uste dau daukora licentzia, hori jendiak ez dut azaten bere bizilaguna itxarto jausten jakona. Esate bakarrik, a la tía esta que veo en la tele, que total, como es famosa, jodiru daiela. No, eta jendia oso pertsonal eramaten ditu gauza hauek, min egiteko asmoarekin. Ja, igual deshumanizatzen ditugu pertsona horiek, ez? Ikusten ditugu ja bakarrik pertsonai bezala, eta ez dugu pertsona ikusten atzeikaldean, ez? Eta nik hori noiz dut bai egin dut esan behar da, eta aquí ez da libre de pecado. Baina begira, de hecho, Albinarekin eukin nuen elkarrizketa bat honen inguruan, porque badakitu ze programa den Drag Race. Drag Race, bai. Drag Race hasi izan emituten estatu batuetan. Bai, RuPaul's. Orduan, horixe da RuPaul's Drag Race, non hainbat drag queen egiten zituzten hainbat lehiaketa eta tal. Eta orduan, horiak izan emititzen, eta azkenian LGBT jendiak zaukon programa bat jarraitzeko, eta orduan zaukozun zure gogokuena, eta zure gutxien gogokuena, eta zure lehiak barnean, eta tal, eta bizitzen zozun hori, porque da oso politxa, eta azkenian dices, hau guztien jatazko, hau ez da guztien Bai, Eurovision bezala, Hoixe da. Edo Zaukozun posizionamiento bat. Bai. Baina hori, heldu zanian Espainiara, nik Albinarekin eukin hauen elkarrizketa bat, porque esaten zuzten, ez da berdina kritikatzea estatu batuetako pertsona bat ez dauela zure hizkuntza ulertzen eta inoiz ez dauela erakurri behar, kritikatzeana Espainiako jendia dela más o menos gure aukera berdinak izan dituen jendia, gure baldintza berdinetan garatu dena, eta hori kastina egin jau, pasau egin jau, eta programian dau, baina badabil irakurtzen, badabil begiratzen, eta heltzen zaio gorroto hau. Badakizu, gorrotua botatzen bazu, ensako roto, por desahogarte, berdin da, bai jo, okei. Baina gertuago dagoenean, askoz ere mingarriagoa da. Claro, noski. Eta da, gure responsabilidadia, esatea, jo, ni nabil gorroto hau mugiruten, gelditxu inbioko naz, porque pakeago esto. Da, como jendiak txilixo eitzen dauenean futbola ikusten. Bai. Ez haitxusten zuten, ondo dau, gelditxu gustora, baina ez basa itxusten zuten. Baina aurpegira ez. Hoixe da, porque heldu egiten bada zetako. Hori da. Zetako, pa ke, con ke fin? Bai, eta gainera diozuna, sare sozialetan gainera pantalla hor dagoenez, pentsatzen duzu ez dela llegatuko, eta gainera gaude hor... Bai, telebistakoa dela, ez dela existitzen. Hori da. Da, marrazki bizitun bat. Hori da. Bai. Oye, Divina Comedia, o sea, kristone reflexio interesgarriak egin ditugu. Ez que naz oso inteligentea. Bazara, banekiet. Nire zaugarrietako bat, oso inteligentea. Eta bueno, hor daukazu zertxo bat, jaukatzeko, erakutsiko diguzu, zer ekarri diguzun. Da beira. Hau da, gure La Muerte de la Comedian jartzen dugun gure koroa lorez egindakoa. Amazing, ze polita. Bai, begira, saiatzen gara show bakoitzean tematika bat egiten, eta La Muerte de la Comedia, pues, la comedia, claro. eufemismo bat nigatik, eta gure lehengo tematika izan zen nire funerala. Eta inginun, hau, eta kristoneko hildako kutxa bat, kartoiaz, eta zinta islantiaz, eta kristoneko trasto bat, eta hau ikusten bozu ere bai dago, plastikozko tutuekin eta zinta izinja eta... Birziklatzen. Tela hau da Maiderren kortina zara batzuk moztuta. Osea, ez zarete bakarrik hartzen batzuk, baina baita ere zaudete naturarekin bat, ez? Horixe da. Enkereta zanberre gongo zen arro zuetaz. Guztiz arro. Eta esan gure dut, bi gauza, lehengoa, etortzea ikustera da oso ikuskizunona, eta bigarrena, garela, bueno, niaz, Maider dala kriston artista bat eskulanekin, porque hartzen dau verdaderamente porkeria, eta itxeintxu gauza hauek, edo hildakoan kutsak, edo insustan bebai, kaixo. Azkenengo San Valentineko tematikarako ingauenian bebai insustan como bihotz forma dun katxarro bat,
Ze guai. Así que oso posik. Ba, utziko dugu ratutxo batez hemen, badakit eraman behar duzula, baina ja, elkarrizketa bukatzeko sekara behar duzu zuen Bai. showurako. Kezu zara lehenengo elkarrizketa. Baina, karo, hemen 32 pertsona pasatuko zarete, 32 artista, eta... Hemendik ja okerrera. Bueno, a ber, zer izango dute, baina nik uste daukagula talentua, vamos, asakopako hemen Iruñan. Orduan, jarriko dugu hor, joango gara gure platoa hornitzen, zuen gauza guztiekin. Eskerrik asko. Eta emango dizut azkeneko gauzatxo bat egiteko joan baino lehen. Jesus. Zer daukagu hemen, bai, Etxeko lanak, Etxeko lanak, baina ez platoko lanak. bera. Emango dizut hau klariona. Zein biat. Eta presatu behar duzu, galdera bat, urrengo gonbidatuarentzat, ez dakizun orden, Vale. baina artista dela badakizu. Vale. Orduan, edo zer gauza zain daiteke, eta berak erantzungo du. Jesus, taiatzi diot horrela. Ez da bi olertuko. Bai, bestela ja esplikatuko dio. Da galdera luzea, eh? Perfecto. Igual eskularruak igual zapustuko dituzu, ez? Ja, baina bueno, Sentitzen dut. es el precio de la fama. Divina izatearen prezioa. Horixe da. Claro. Begira, ber ulertzen duzun. Ez da, uste dut normala. Maravilla, supernormala. Ba, Zuretzat supernormala. pues ala. Pues nada, maitia, mila esker etortzeagatik, Vale, zeuei izateagatik. eta superinteresgarria izan da guztia, hitz egin dugun guztia. Oso ondo pasatu dut nik. Eta animo, proiektu guztiekin, eta mila esker baita ere horrelako espazioak sortzeagatik Iruñan. Eskerrik asko zeuri. Bueno, ba, ni joa jaduko da limusina itxauten. Hori da, Juan Limusina, txaloako Agur. limusina. Aio pelaio!